2003-tik, ni beti mintzatu naiz. Garai haietan mezu bat utzi zidan, dei galdu hainitz eta mezu bat ere, eta mezu hori ene lagun guziak entzun zuten. Baina zen anekdota alucinante bezala, gizon hori garaian biziki poderetsua zen, berrisaila orkesten zuen oraindik. Beraz, zen batzu, eta ni ere oartzen zen, bada problema bat, baina mitu oraindik etzen gertatu eta anekdota harrigarri bezala. Hortan gelditzen zen, ez zitaten bat ere burutik pasa, salaketa bat jartzen alnukeenik. Nik ez nituen ere pixkat nora bezala, ez nuen hitzik emaiten hortan biziki zaila zen. Sentitzen nuen zerbait zela normala, baina ez nuen hitzik hori sailkatzeko. Ohar batzuk, SMS batzuk, mail batzuk. Lehenak salaketa jarri zularik, beraz dura urtea, hor segidan aldiz ganut, behar dut sustengatu, behar dut deitu polizia edo nidakidala zer. Nire lekukotasuna emateko, argi txiki bat gehiago ulertarazteko gizon horren mekanismoa zein den. Eta aldiz ni beldurti sentitzen nintzen, eta alako presiopea sentitzen nuen, eta nik nuen ardura guzia, eta salatzen nituen, ez dakit, 12 presuna, eta beraz ari nintzen, hortan abiatzen ba naiz, zer pasatuko da niretzat, eta nire lankideak dira, egun guziz ikusten ditut. Eta hor poliziak zidan egan, hori deitzen da sexu jazarpena. Eta orduan, berriz hasten zira filma begiratzen beste gisa batez. Pentsatut ez nula zinez neurtua zer nolako historia pasatuko zen gero eta zer nolako tsunamia izango zen nire biziarentzat.